pues vamos a empezar como si fuera un pleno normal y al uso, y lo primero que voy a hacer es darle la palabra a Blanca. Blanca, que es nuestra secretaria del Ayuntamiento. Egun on danori, buenos días a todos y todas. Bueno, pues vamos a dar cuenta de la relación de asistentes a esta sesión de pleno para dejar constancia en la videoacta. Entonces, la preside el alcalde, Juan Carlos Abascal, y le acompañan Beatriz Gámiz, José Luis Araujo, Rosa María Cid, Paul Yarza, Jolgi Sasola, Arri Araistegui, Fernando Lecumberri y Julen Domínguez. Y excusan su asistencia José Ramón Gombau, Miguel Ledesma, Mireia Arginzoniz y Arredondo, Silvia Serrano, Javier Lobato, Alberto García Abad y Jesús Martín. Gracias. Gracias, Blanca. Ni Juan Carlos naiz, alkatea naiz, belarriprest naiz, nahiko ondo ulertzen dut euskeraz, baina kostatzen zait euskeraz hitz egitea, baina gaur, lehenengoz, eskerrik asko zure proposamenak eta zure iritziak emateagatik, guretzat, zure proposamenak eta iritziak oso garrantzitsuak dira, eta asko laguntzen digutelako. Decía que para nosotros es muy importante el día de hoy. Realmente en todo esto que se habla muchas veces de participación ciudadana, en más de una ocasión no se os tiene en cuenta a los niños y a las niñas, y yo creo que es importante teneros en cuenta, ¿no? Y por eso hacemos este pleno txiki, que le llamamos pleno txiki, pero también hacemos otras actividades como es el consejo escolar, el consejo de la infancia, que sabéis que existe, y que existe precisamente para teneros en cuenta a vosotros y vosotras, que soléis tener también vuestra propia visión de nuestro Ermua, ¿vale? Y que vosotros también sois importantes para construir el municipio que queremos en el futuro, ¿vale? Por tanto, vuestras propuestas y vuestras opiniones para nosotros son muy importantes y más en el contexto, además, que estamos hablando ahora mismo de aquí, de la Agenda Local 21, del medio ambiente, y yo creo que un poco el objetivo que tenemos que tener todos y todas es dejar un medio ambiente mejor que el que nosotros hemos heredado. Os tenemos que dejar un medio ambiente mejor, y en eso también os quería pedir también ayuda, porque vosotros sois bastante importantes en todo esto. Vosotros nos ayudáis en primer lugar a comunicar a vuestros aitas y a vuestras amas el cómo podemos mejorar el medio ambiente, y ese es un poco lo que me gustaría pediros como favor, que nos ayudéis, que nos sigáis ayudando a comunicar y que nos sigáis ayudando con vuestras propuestas, ¿de acuerdo? Y sin más, lo que vamos a dar en primer lugar es paso a un vídeo, creo, ¿vale? Bueno. Como veis, algunas han cumplido, otras no. Aquí hay una propuesta que también hicisteis que no hemos cumplido, pero que a mí no se me ha olvidado, y que es la de eliminar estas botellas de plástico y poner vasos de cristal. Bueno, pues que sepáis que lo estamos ya trabajando y que lo pondremos, porque realmente hay que poner además vasos que no sean de color blanco, porque si no reflejan las cámaras de la televisión. Ya veis que a veces se producen problemas, pues, con cosas, con pequeños detalles, pero bueno, que sepáis que también esa propuesta que aquí no viene, nuestro compromiso es también cumplir con ella, ¿de acuerdo? Y ahora a continuación empezamos ya con las propuestas de los colegios. Venga, pues adelante. Creo que primero era Ongaray. Kaixo, gu Ermuko ikasleak gara eta Ongaray, Eskolabarri, San Pelaio, Anaitasuna eta San Lorenzo ikastetxeetatik gatoz. Aurten Agenda 21arekin hondakinen gaia landu dugu eta udaletxeari hainbat proposamen luzatu nahi dizkiogu Ermuko ingurumena hobetzeko. Eskerrik asko. Kaixo, gu Ainhoa, Maika, Asier eta Aner gara, bosgarren eta seigarren mailatako ikasleak, eta Ongaray eskolatik gatoz. Egindako lanen artean, gure herriko kaleetako eta parkeetako garbitasuna aztertu dugu. Aurkitu dugun arazo bat lorategietan eta lurrean txakur kaka egon dela izan da. Gure eskolarako bidean sarritan egoten da. Gure proposamenak hauek dira. Txakurra daukagunok bere kaka beti jasoko dugu. Beste alde batetik, txakurra daukaten senideei eta lagunei gogoratuko diegu. Proposamenak. Txakurra dutenei txartel berezi bat eman, errefusa eta organikoaren modukoa. Eta kakak biltzeko poltsen makina bat ipini. Txartel horrekin poltsak dohainik hartu ahal izateko. Honekin uste dugu jende gehiago animatuko dela txakurren kaka jasotzera. Eskerrik asko. Arri, Jol. Egun on, Aner eta Ongaraiko ikasle guztiak. Eske Aner Jaion ere laguna da. Hemen gaur gainera ikusten ditut aurpegi ezagun asko, batzuk etorri zarete beste urte batzuetan, batzuk lehenengoz etortzen zarete hona, seguraski bueltatuko zarete datorren urtean, edo beste gauza batzuetara etorriko zarete udaletxe honetara. Danok ongi etorriak eta aurten seigarren mailan zaudetenak, seguraski ja, datorren urtean institutuan egongo zarete, ja ez zarete hona bueltatuko, badakizue, datorren urtean asko ikasi behar duzue. Decía que Aner Jaio es mi amigo y egunon a todos y a todas las que venís a este pleno txiki. Yo veo algunas caras conocidas, otras no, sois la primera vez que venís. Seguramente vendréis otros años aquí. Y los que estáis en sexto, ya sabéis, el año que viene al instituto y vais a tener que estudiar duro. A ver, Aner, orain dela 4 urte, 2015an, araudi barri bat ipini zan martxan, txakurrak zelan ibili behar diren eta bere gauzak zelan egin behar diren Ermuan. Y en esa nueva normativa que se puso en marcha en el 2015, una de las cosas que empezó a funcionar fueron unas zonas en las cuales los perros podían estar sueltos. Como casi todos habréis ido a Ongaray, por donde se entra a las instalaciones de Betiondo, sabéis que ahí hay una zona que está vallada y allí los perros pueden estar sueltos. En esa norma también se decía, en esa normativa también se decía que los responsables de lo que hagan los perros, las cacas que decía Aner, pues somos también, o son también, o sois los que tengáis perro, pues los responsables de lo que esos perros hagan. Y se hizo una campaña para insistir a todas las personas que tenían que recoger lo que los perros hicieran. ¿Qué es lo que pasa? Pues que muchas veces, por vagancia o por prisa o por lo que sea, nos olvidamos. Se puede insistir, pero lo que tenemos que saber es que todos los que tengamos perro, pues tenemos que ser responsables de lo que los perros hagan. Eta 2015 urte horretan baita ere egin zana zan, Sensibilizazio kanpaina hori egin zanean, pertsona guztiei, txakurrak zeuzkaten pertsona guztiei emon genizkion, edo udaletxeak emon zizkion, poltsa batzuk. Hori ez da barriro egingo, badakizue makina batzuk daudela eta seguraski hortik atera duzue ideia, badaude makina batzuk, hondakin organikoak, etxeko hondakin organikoak poltsak ataratzeko makinak badaude. Baina kasu honetan, udaletxeak pentsatu duena da, sensibilizazio hori aurrera eramateko, pertsona bakoitzak erosi behar dituela bere txakurrandako poltsak. Egindako beste lan bat herriko zakarrontziak nolakoak diren eta jendeak nola erabiltzen dituen aztertzea izan da. Ikusi ditugun zakarrontzi guztiak gure eskolako patioetan daudenen antzerakoak dira eta jendeak mota guztietako hondakinak botatzen ditu bertara. Batzutan lurrera ere, zakarrontziak erabili gabe. Arazoa, jendea birziklatu ahal diren hondakinak sailkatzearen garrantziaz jabetzen ez den bitartean, hondakin horiek errefusara joaten direla da. Julen? Gure konpromezuak hori gerta ez dadin hauek dira. Pipazalak, txikleak, gozokien bilgarriak eta abar ez ditugu lurrera botako. Hondakin mota bakoitza dagokion edukiontzira botako dugu eskolan, kalean eta etxean. Hondakinak sailkatzen ez dakitenei laguntzeko prest egongo gara. Eta herriko egoera hobetzeko gure proposamena herrian zehar eta eskoletako patioetan hondakinak sailkatzeko zakarrontziak jartzea edo daudenak egokitzea da. Eta hauetan azalpen kartelak eta mankomunitateko apparen berri ematea. Eskerrik asko, Julen? Bai, egun on guztioi. Zure proposamena aztertuko dugu. Ikastetxeetan egin ahal da, hondakin mota ezberdinak banatzen dituzten zakarrontziak jarrita, baina herriko kaleetan ez da hain erraza. Kontuan izan, zaborra biltzen duten langileek ere horrelako edukiontzi bat beharko luketela. Panelen eta aplikazioaren inguruan jada existitzen dira grafiko batzuk edukiontzietan, eta egin da informazio saio bat, baina behar bada gehiago egin behar dira. Egindako beste lan bat. Eskolan hondakinak sailkatzen ditugu. Ikasturte honetan organikoaren ontzia gehitu diegu urdinari, horiari eta errefusarenari. Daukagun arazoa edo hobetzea gustatuko litzaigukena hau da. Kaleko edukiontzietara bildu duguna eramatekoan batzuk hurbil daude, baina beste batzuk nahiko urrun gertatzen zaizkigu eta gainera aldapan gora joan behar dugu. Hartzen ditugun konpromezuak hauek dira. Hondakinak ahalik eta hoberen sailkatzen jarraituko dugu. Zerbait ez dakigunean ondo informatuko gara, adibidez mankomunitatearen app-an. Etxean ere familiakoei gogoratuko diegu birziklatzearen garrantzia eta ondo egiten lagunduko diegu. Proposamena: behar diren edukiontziak, marroia, grisa, urdina eta horia gure kasuan, eskola guztietatik gertu eta elkarrekin jartzea. Hauen ondoan hondakinak nora bota behar direnaren kartel bat ipiniz. Herrian zehar dauden edukiontziak ere mota guztietakoak elkarrekin egotea jendearentzat lagungarria dela uste dugu. Eskerrik asko. Fernando. Lo primero es, me tengo que disculpar con vosotros porque tengo que hablar en castellano porque yo no sé euskera quitando el egun on y poquito más. O sea que me disculpáis y hablaré en castellano, ¿vale? Habléis de los contenedores, de poner contenedores en las escuelas. A ver, la decisión de dónde se ponen los contenedores no la tiene el ayuntamiento, ¿vale? Nosotros lo que hacemos es seguir las directrices, las orientaciones de la mancomunidad. Y lo que hace la mancomunidad, y en una de las fotografías ha aparecido, es crear como una especie de islas donde están todos los contenedores. Esas islas se ponen donde se pueden, porque en todos los sitios tampoco caben. Compartiendo y pareciéndome, o pareciendo muy bien la preocupación que tenéis con respecto a los residuos y poner contenedores en los residuos, perdón, cerca de los colegios. Hombre, tampoco en los colegios es que vosotros generéis una cantidad grande de residuos, por una parte, ¿no? Entonces, realmente el tema del reciclaje, con todo lo importante que es, eso realmente donde más carga tiene, donde tiene más importancia es en vuestras casas, en nuestras casas, ¿vale? Entonces, el ayuntamiento sí que es verdad que ha abordado planes de campañas de sensibilización, de concienciación para la población en general, y vosotros en los colegios, si no me equivoco, pues hacéis talleres medioambientales con respecto al tema. ¿Está funcionando? Sí, está funcionando y bastante bien. La mancomunidad y, por tanto, nosotros también, como ayuntamiento que forma parte de la mancomunidad, tenemos como objetivo un objetivo que marca Europa para 2020 y que está en el 50%. Es un objetivo que la mancomunidad ya lo ha alcanzado en su conjunto y nosotros con la incorporación de los últimos contenedores el año pasado, si no me equivoco, estamos ya muy cerquita de alcanzarlos. Eso por una parte, y por otra parte, como sabéis, para facilitar más todavía el tema del reciclaje, se han instalado, la mancomunidad ha instalado dos mini garbigunes, uno en el lateral del mercado y otro en la calle Celayeta, si no me equivoco, para evitar tener que ir al que está en la carretera de Mallabia. Eskerrik asko. Eskola Barri, uste dut, ez? Eskola Barri? Kaixo, gu Eskola Barriko ingurumen batzordeko kideak gara, ni Malen naiz eta 5. mailan nago. Hondakinak gaiaren inguruan hainbat ekintza garatu ditugu dauden arazoak aztertzeko. Aztertu eta gero, helburu batzuk finkatu eta aurrera eraman ditugu. Erosten ikastea, baliabideak ondo erabiltzea, hondakinak gutxitzea, berrerabiltzea, etxeko ohiturak identifikatzea. Kaixo, ni Olatz naiz eta 4. mailan nago. Garapen iraunkorrerako helburuak oinarritzat hartuta, tailerrak, lehiaketak eta hainbat ekintza antolatu ditugu partaidetza bultzatzeko. Kaixo, yo soy Garazi y estoy en quinto. ¿Qué podemos hacer para minimizar el problema de los residuos? Aunque sabemos que reutilizar, reciclar y separar son acciones imprescindibles, hemos llegado a la conclusión de que la clave está en el consumo y la producción. Reducir, o mejor dicho, consumir de otra manera, es una de las acciones más importantes. Kaixo, ni Noa naiz eta 4. mailan nago. Casi un tercio de los envases de plástico que utilizamos en todo el mundo se convierten en basura que terminan en la calle, en los sistemas del alcantarillado o viajando en ríos y océanos. Kaixo, ni Maider naiz eta 6. mailan nago. Herriko diagnostikoa ere egin dugu, gainontzeko eskoletako ikasleekin bildu gara, eta adostutako proposamenak ekartzen dizkizuegu. Proposamenak: udal eraikinetan prebentziorako politika garatzea, eta ontzi hondakin eta beste erabateko hondakin gutxiago sortzea. Adibidez, aterki bustiak gordetzeko plastikozko poltsak kentzea. Erreka inguruak, erdiko kaleko euri-uren estolderiak, edukiontziak eta bere inguruak, hormak eta garbigunea maiztasun gehiagorekin garbitu edo garbiketa lan bereziak antolatzea. Kaixo, ni Iraia naiz eta 4. mailan nago. Tabernari batzuk beirazko botilak edozein edukiontzitan botatzen ikusi izan ditugu. Edukiontzi berdea 10 metrotara eduki arren. Behatzaile eta ikuskariaren lana sortzea eta gaizki botatzen dutenei isuna ipintzea proposatzen dugu. Bestela, zertarako balio du gainontzeko esfortzuak? Kaixo, ni Noa naiz eta 6. mailan nago. Gure konpromisoak besteak beste hauek dira. Kontsumo beharrak birpentsatuko ditugu. Gure artean jostailuak elkartrukatuko ditugu. 11etarako oihalezko poltsak erabiliko ditugu. Eskolan ez ditugu plastikozko botilak erabiliko. Gutxienezko bilgarriak duten produktuak eta birzikla daitezkenak aukeratuko ditugu. Ez ditugu erosiko, erabili eta botatzeko produkturik. Kaixo, yo soy Leire y estoy en quinto. Además, seguiremos separando los residuos como hasta ahora y una vez por semana llevaremos el papel y el cartón hasta el contenedor del ambulatorio. Para esto hemos creado un timbre especial y cuando suena sale un representante de cada clase desde los 3 años hasta sexto y vamos en grupo para ayudarnos mutuamente. Todos los años haremos una campaña de sensibilización sobre la costumbre de tirar los chicles al suelo y el resultado que produce en nuestras calles. Mila esker. Sí, mila esker zuei. Lehenengo proposamena, Fernando, la primera va a contestaros Fernando, ¿vale? Mira, con el tema de las máquinas estas que se pone la funda al paraguas y tal, ahí surge uno de los problemas que muchas veces nos encontramos, ¿no? Por una parte, el objeto de la máquina que se ponga una funda al paraguas mojado es intentar garantizar la seguridad de las personas que entran en un determinado establecimiento, llámese, como decís vosotros, Eroski, el ambulatorio, de evitar que haya accidentes. Ese es el objeto de la máquina. Y eso hay que compatibilizarlo con lo que sin duda tenéis razón, que es cuando el usuario sale de ese establecimiento, de ese local, y en vez de hacer lo que tiene que hacer con la funda, pues la tira al suelo. En el polideportivo hay una máquina y según sales del polideportivo tienes una papelera. Pues parece que lo lógico, según vas sacando la funda para abrir el paraguas porque sigue lloviendo, pues coges y lo echas en la papelera. Eso es lo que mandaría y lo que estoy seguro que haríais vosotros. Bueno, pues hay muchos adultos que no hacemos eso. Ese es el problema, no tanto la máquina en sí, y no sé si tan siquiera el quitarla. Aparte que, claro, yo no tengo muy claro que nosotros podamos ir a Eroski y decirle que quite la máquina, o entrar en el ambulatorio o hablar con Osakidetza para decirle que quite la máquina. El problema no es la máquina. Tenemos que intentar garantizar, en la medida de lo posible, la seguridad de las personas para que no se deslicen en un suelo húmedo, mojado y con esas características que tienen esos suelos. El problema es del usuario, el que cuando va a quitar la fundita, en vez de echarla en la papelera que la tiene enfrente o la tiene al lado, la eche al suelo. Eskerrik asko, Fernando. Yo os voy a contar un poco lo referente al tema de ríos, ¿vale? Todo lo referente al tema de ríos depende de la agencia vasca URA, que seguramente lo habréis escuchado más de una ocasión, y os tenemos que decir varias cosas que creo que son positivas. La primera, tenemos un acuerdo con ellos para poder hacer la limpieza de las riberas y lo hacemos a través de la brigada municipal cada X tiempo, ¿de acuerdo? Hay un segundo elemento que creo que es importante y que lo tenéis que saber. Hace apenas una semana y media, la agencia vasca URA ha contratado a un equipo de personas para que vayan mirando los diferentes trabajos que hay que hacer para poder hacer la recogida de las aguas sucias que nosotros desde nuestras viviendas vertemos al río en el tramo que va desde Zubiaurre hasta la avenida Guipúzcoa, ¿vale? Por tanto, esos trabajos muy probablemente se van a hacer en el mes de agosto, porque es el momento más idóneo, que es, se supone, cuando el río va a bajar con menos agua, y en consecuencia van a mirar cuáles son los diferentes elementos, porque el proyecto ya está redactado, para que, según ellos, hay un compromiso de que el año que viene van a empezar a ejecutar la obra. ¿La obra qué quiere decir? Que esas aguas sucias que nosotros desde nuestras viviendas vertemos directamente al río, vayan directamente a unas tuberías y con ello vayan a un colector, ¿de acuerdo? Y todo eso lo que va a permitir es que el río Ego mejore de una manera muy considerable, ¿vale? Ya ha ido mejorando con los años, pero tiene que mejorar mucho más. Bueno, pues esto va a permitir que el río Ego mejore de una manera considerable, ¿de acuerdo? La limpieza de los contenedores, que sepáis que también lo hacemos de manera periódica, si bien como todo se puede mejorar, con la brigada municipal, y en la época de verano se hace una limpieza todavía un poco más importante por el tema de los olores, ¿de acuerdo? En lo referente al tema de las rejillas, se hacen también limpiezas, si bien en alguna ocasión quizás pues, se nos ha podido olvidar, y se hace sobre todo y fundamentalmente para evitar que se produzcan atascos o pequeñas inundaciones, ¿de acuerdo? De hecho, si en alguna ocasión veis en el río algún tronco o veis algún elemento que realmente pueda atascar el río, es importante que nos llaméis para evitar que se produzca un efecto presa y con ello una pequeña inundación, ¿vale? Y ya por último, mejorando como se puede mejorar de una manera considerable el río, que sepáis que ahora mismo estamos trabajando entre el Ayuntamiento de Ermua y el Ayuntamiento de Eibar para que en las campas que ahora mismo están en Zaldívar, después de Forjas Areitio, no sé si conocéis las campas esas de la zona de la curva de la Orrega, en esas campas vamos a crear un espacio fluvial para poner en valor el río, un espacio donde la gente va a poder estar, va a poder caminar y que sea un espacio agradable, de acuerdo? Y luego hirugarren proposamena, Bea. Egun on guztioi, buenos días a todos y a todas. Bueno, yo os voy a contestar a la propuesta que hacéis de vigilar e inspeccionar los residuos de los locales, de los establecimientos hosteleros, de los taberneros. Bada, Debabarrena mankomunitateak onartutako ordenantza bat, eta bertan arautzen da nola bota behar diren hondakin guztiak edukontzi ezberdinetan. Edukontziotan argi eta garbi adierazita dago zer bota behar den edukontzi bakoitzean. Ostalaritzaren kasuan, gehien sortzen dituzten hondakinak beira, edukontzi berdean eta kartoia eta papera edukontzi urdinak dira. Badakigu ostalari batzuek ez dituztela edukiontziak behar bezala erabiltzen, horregatik informazio kanpaina bat egin da. Kanpaina horren baitan mankomunitateko ordezkari bat denda eta ostalaritza establizimento guztietara joan da beira eta bilgarrien kartoiak nola birziklatu behar dituzten azaltzera. Edukiontzioetatik kanpora pilatuta utzi ez ditzaten, horrek azkenean irudi txarra ematen du Ermuan. Izunei dagokienean, udalaren asmoan, zehapen prozeduruei ekitea barik, jendeak kontzientzia har dezan ahalegintzea dira. Da. Existe una ordenanza aprobada en la Mancomunidad del Debabarrena, que es la que regula, ¿no?, cómo se deben depositar en la totalidad los residuos en los diferentes contenedores, los cuales ya tienen dibujado, grafiada de forma clara la información sobre qué debe depositarse en cada uno de ellos. En el caso del sector de la hostelería, los residuos que mayormente se generan son el vidrio, que van al contenedor verde, y los cartones y el papel, que van al contenedor azul. Sabemos que algunos hosteleros no están haciendo un uso correcto de los contenedores y dentro de una campaña informativa, una persona de la mancomunidad ha realizado visitas a todos los comercios y establecimientos de hostelería, a todos los bares y restaurantes, informando de cómo se debe de reciclar el vidrio y los cartones de los embalajes con el objetivo de que no queden todos apilados fuera de los contenedores, evitando, la mala imagen que muchas veces vemos, ¿no?, en el municipio. Y en cuanto a las multas, bueno, deciros que la idea del ayuntamiento es más es realizar una campaña de sensibilización más que ponerles multas a los propios hosteleros. Eskerrik asko, gracias. Eskerrik asko, Bea. San Pelayo. Kaixo, gu Eneko Ribas eta Alba Romero gara. Bosgarren mailako ikasleak eta San Pelayo ikastetxetik gatoz. Egindako lana, hondakinen gaia lantzeko auzo desberdinetako edukiontzien behaketa egin dugu taldeka. Arazoak, ikusi dugunez, badaude auzo batzuetan edukiontzien aldaketaren beharra, oso zaharrak dira eta. Falta dira ere mota batzuetakoak eta lurperatuta dauden batzuk ez daude sailkatuta, denetarik botatzen da. Proposamenak, Zeharkaleen badaude bi edukiontzi paperarentzako eta ez dago organikoarentzat ezta errefusarentzat. Gure proposamena izango litzateke falta direnak jartzea. Beharrezkoa ikusten dugu ere zaharrak dauden paperontziak aldatzea eta edukiontzi berriak sortzen diren hondakinen arabera kokatzea. Badaude lurperatu edukiontzi batzuk zertarako erabiliko diren identifikatu gabe. Kontenedore horiek identifikatzea izango zen gure proposamena. Eskerrik asko. Arri. Egun on. Bueno, aurten ere, urtebete pasa, lan da lan egin da gero, hemen proposamen berria prestatzen, eta guk burua husten, a ber nola konpontzen ditugun zuen proposamenak. Bueno, habláis de la calle Zeharkalea. En la calle Zeharkalea, al inicio, en los inicios de la calle, sí que hay una isla completa de contenedores. Pero por la configuración propia de la calle, en las partes centrales no se pueden colocar todos los contenedores, de tanto el de envase como el de vidrio, como los cinco. Entonces, lo que se ha pretendido es que tanto en el inicio como en el final estén todos y los de los envases y los cartones estén lo más cerca posibles de los comercios, para que el reciclaje sea más correcto, como estábamos diciendo que no es. Y sí que es verdad que tenemos unos contenedores soterrados, que a algunos les faltan las chapitas para decir de qué son, y sí que es verdad que hay que ir y colocarlos, por lo tanto se dará aviso y se corregirán las anomalías. Eskerrik asko. Kaixo, gu Maider Elizondo eta Joel Pato gara, DBHko hirugarren maila ikasleak eta San Pelaiotik gatoz. Egindako lana. Gure eskolako inguruan aztertzen ibili gara eta zakarra biltzeko moduak hobetzeko proposamen batzuk egin ditugu. Arazoak. Betiondotik Hambrera doan bidean edukiontzi falta izugarria somatu dugu eta honen ondorioz bertatik pasatzen den jendeak sortzen duen zakarra pilatzen du bidean zehar. Edukiontzien falta ere sumatu dugu leku batzuetan eta gure ustez edukiontzi batzuen kopurua gehitu beharko zen. Konpromesua. Edukiontzien erabilera bera eta aldi berean hauek modu egokian tratatzeko konpromesua hartzen dugu. Proposamenak. Hondakinak sailkatzeko paperontziak kokatzea, Betiondotik Hambrera doan bidean. Kanposantu kanpoaldean lorak botatzeko edukiontzi marroia jartzen eta herrian zehar erabilitako olioa eta pilak jasotzeko edukiontzi gehiago ipintzea izango ziren gure proposamenak. Eskerrik asko. Paul? Bai, mila esker, gure ondora etortzearren herriko etxe handira. Pozten naz ikustiaz, bueno, ba, arduratsu zabizela berziklatziaren eta herriko garbitasunari buruz proposamenak eta ekartzen duzue zenien. Egin duzuen proposamen oneri buruz, ba, nik esango nuke askotan zenbat eta gehiago eukitzea ez dela beti hobia izaten. Askotan izaten dela hobia hobeto erabiltzea. Orduan, esaten duzuen Betiondorako bidean, bueno, udaletxeak begiratuko du, ia zer dago faltan eta zer ez dagon, batzuk bai litezke apurtuta edo estropeauta egotea, eta bueno, udaletxeak egingo dauz bere lanak eta falta dianak eta jarriko dauz. Halan da guzti ere, nik gogoratzen dut, nik gazteago nintzenean, Londresen bizi izan nintzen urtebete, eta hango kaleak eta oso garbiak zeudeten, ez? Eta, bueno, ba, bagindoa zen lagun bi, bata suitzar bat eta ni, eta txiklian papela batu genduanean, ez zeukan nora bota, ez zegoen zen papelerarik kalian. Ba, nik azkenean txikitxo, halako zati txiki baten, eta zulotxo bat ikusi nebanean hara bota neban. Ha zelako bronka bota ostan suitzar lagun horrek, zelako bronka, kale botatzearren lurrera, ez? Eta berak esaten zidan, ez duzu behar papelerarik, sartu poltsikoan eta etxera zoia zenean bota orduan zagarrontzira. Eta nik uste dut askotan hori egin behar izaten dugu, ez? Nahiz eta paperontzirik eta ez egon kalian, ba, gauza batzuk sartu ditzakegu gure poltsikoan eta etxera goia zenean, ba, orduan ze bota. Gero esaten duzue, Jesus Loren kontuak, zerian, Kanposantuan. Udaletxea jartzera doia organiko kontenedore bat, ba, lorak eta pixkat estropeauta dauzenean eta, ba, bertan botatzeko. Eta gero pilak eta olioari buruz, olioan dako hor abeletxe dagoen irlan falta dana jarriko da, eta pilak, ba, udaletxea pentsatzen daozenak nahikoa direla, ze batzen dituztenean, ba, ez dira, guztiz beteta egoten, baina lan da guzti ere nik uste dut, pilak saltzen dituzten dendetan be, berziklatu ditzakezuela eta bertara eraman. Askotan, bonbillak eta fluoreszentekin egiten dugun bezala. Horixe da. Eskerrik asko. Aurrera. Kaixo, gu Jon Lukas eta Alejandro Pomier gara, DBH-ko lehenengo mailako ikasleak gara eta San Pelaioko ikastetxetik gatoz. Egindako lana, ikusi dugunez, hondakin ugari sortzen da ostiraleko merkadilloan. Bere inguruan, San Pelaio auzoan, hondakin desberdinetarako edukiontziak daude, plastikoa, kartoia, organikoa, errefusa eta abar. Arazoa, merkadilloan sortzen diren hondakinak ez dira sailkatzen eta dena joaten da kontenedore berdetara. Ostiraletako merkadilloko saltzaileek hondakin guztiak edukiontzi berdeetara botatzen dituzte. Horregatik, sortzen dituzten hondakinak sailkatzen diren behar den moduan kontrolatzea izango zen gure proposamena. Julen. Bai, parkearen inguruetan birziklatzeko edukiak daude, San Pelaio eta Diputazion kalean, baina abisua emango diogu mankomunitateari merkatu egunetan, edukiontzi gehiago jartzeko. Eskerrik asko. Hurrengoa. Kaixo, Anaitasuna ikastolako bigarren eta hirugarren zikloko ikasleak gara eta ikasturte honetan egindako lanaren berri ematera gatoz. Konpromisoak. Gure ikastetxeko bigarren eta hirugarren zikloko ikasleekin talde bat sortu dugu ikastetxean dauden hondakinak behar bezala kudeatzeko. Solairu guztietan organikoa jasotzeko ontziak jarri ditugu eta astean birritan ateratzen ditugu kanpoan dauden eduki ontzietara. Proposamenak. Gure ustez kaletan dauden edukiontzien diseinua ez da erosoa. Hau da, edukiontzien ahoa txikia dela iruditzen zaigu. Eskuinaldeko irudian agertzen den ontzia egokiagoa ikusten dugu herritarrentzat, batez ere papera eta plastikozko ontziak birziklatzeko. Itxaron apurtxo bat. Aupa Unai. Esta pregunta además suele ser la de los años. Esa suele ser de Arria, además. Sí. Unai be bai ezagutzen dut, nire laguna da, eta gainera bere ama eta bere osaba ikasi genduen elkarrekin orain dela urte mordua ikastolan. Galdera hau beste urte batzuetan be bai egin duzue. Eta aurten bururatu zaiguna izan da adibide batekin ikusiko duzuela zein izango dan udaletxearen erantzuna. Así que Unai, Nerea eta Irati etorri lagundu ingo doztazue gauza bat egiten eta. Eta zer egiten duen mikrofoarekin? Bai. Bai, ekarri. Jarri mikrofonoa. Neuk oratuko dizut. Venga. Ona, etorri zaitez hemen neurrian. Aurten ikasiko dugu, eh? Bai. A ber, pentsatu dezagun, hau dala kontenedore bat. Eta ahoa ez da oso handia. Zer da askotan egiten duguna? Iratik ekartzen bada holako kartoi txiki zati bat, zer egingo luke? Hemen sartzen dugu eta ez dago inolako arazorik. Ekartzen badugu kaja txikitxo bat, adibidez Nereak ekarri dezakena, zer egingo genuke? Zer egingo zenuke hemen? Ez, hori sartzen dugu. Ikusten duzue? Baina kaja handiago bat daukagunean, zer da beti egiten duguna eta hainbat urtetan hemen esan duzuena? Zer egingo da hau orain Unaik? Ahal dozu sartu? Ez. Orduan, zer egin genezake? Hau oso erreza da. Eta egin dezakegu ahoa askoz handiagoa. Baina hau horrela botata, ze arazo daukagu? Oso kajak itxikin, beteko genuela oso errez eta oso bizkor. Eta orduan, kamioi gehiago etorri behar dira, garestiagoa da. Zer egin genezake, zer egin beharko genuke? Ahoa handitu beharrian, gauza oso erreza da. Unaik egingo da, Unaik egingo da. Eta hau edonork egin dezake. Kutxa hori apurtuta, baina zer da askotan gertatzen zaiguna? Kutxak hartzen ditugu, holako kutxa bat. Zuek erosten duzue folio kutxa bat, joaten zarete kontenedorera, eta hor ezkerreko kontenedorian ez da sartzen, zer egiten duzue? Han utzi, lurrian utzi eta listo. Baina Unaik egin duena, danok egin dezakegu, danok egin dezakezue. Oso erreza da ahoak handitzia, baina askoz komenigarriagoa izango litzake denondako, Unaik egin duena errepikatu, eta horrela edukiko genuke kartoi guztia birziklatuta, horrelako kutxak egiteko, ze hau ikusten baduzue folio kutxa bada eta birziklatutako kartoiakin eginda dago, eta danok egingo genuke birziklatu, diru aurreztu eta askoz garbiagoak eduki kaliak. Osea que badakizue, hemendik aurrera Unaik egin duena danok egin beharra daukagu, bale? Venga, txokala. Eskerrik asko. Hurrengoa, ikastola Anaitasuna, uste dut, ez? Bai? Konpromezuak. Sentsibilizazio kanpaina bat antolatu dugu geure ikastetxean hondakinak murrizteko. Kanpaina barruko ekitaldietan hainbat bideo ikusi ditugu. Horma-irudi bat egin dugu. Lehenengo zikloan lehiaketa bat antolatu eta bigarren eta hirugarren zikloetako ikasleekin Elgoibarko arraztegira joan gara. Proposamenak. Komenigarria ikusten dugu herrian sentsibilizazio kanpaina antolatzea. Horretarako, herriko antzokian hitzaldi edo bideo emanaldiren bat antolatu dezakezue, gaiaren gaineko argazki erakusketaren bat edo beste edozein ekintza. Bea. Gure ikastetxean plastiko Bai, erantzuko dut. Bai, udalak hainbat sentsibilizazio kanpaina egin ditu. Azkena 2017 eta 2018 urteetan organikoen edukiontzian eta errefusaren txartela erabiltzeko sistema ezarri zenean. Garai hartan, herritar guztiei zuzendutako bilerak izan ziren Lobianon, zerbitzu berriak nola funtzionatuko zuen azaltzeko. Gainera, hiri hondakinen bilketa zerbitzuaren erabiltzaileei arreta emateko bulego bat ipini zen. Organikoentzako zakarrontzia bi poltsa biribilki, informazio orriak, edukiontzi bakoitzean bota behar den azalduz, eta edukiontziak irekitzeko txartelak eman ziren. Bestalde, hor daude lehen hezkuntzako ikasleei zuzendutako ingurune hezkuntzako tailerrak ere 30 urte daramatzate. Tailerretako bat hondakinei buruzkoa da, beraria Reciclator delako pertsonaia protagonista dela. Estaba diciendo que el ayuntamiento ha realizado numerosas campañas de sensibilización, la última fue en 2017 y 2018, cuando se introdujo la tarjeta, el nuevo sistema de tarjeta para utilizar en los contenedores orgánicos y de rechazo. En ese momento se hicieron reuniones en el Palacio de Lobiano, dirigidas a toda la ciudadanía en general, para explicarles cómo iba a funcionar este nuevo servicio. Además, se instaló una oficina de atención a las personas que iban a utilizar este servicio de recogida de basura, ¿no? Y se entregaba unos cubos orgánicos, rollos de bolsas, trípticos informativos sobre cómo tenían que echar la basura en cada contenedor, y también se les daba las tarjetas para poder utilizar los contenedores. Y por otro lado, también se llevan realizando ya desde hace 30 años talleres de educación ambiental que se imparten a niños y niñas de primaria, y uno de los talleres que se imparten es específico sobre los residuos con el personaje de Reciclator. Gracias. Gure ikastetxean plastikoa murrizten saiatu gara. Horretarako txoko bat prestatu dugu, plastikozko ontzien erabilera murrizteko. Komenigarria ikusten dugu Ermuko dendetan plastikozko poltsak erabili beharrean organikoak, konpostagarriak edo paperezko poltsak erabiltzera bultzatzea, eta aldi berean kontsumo arduratsa bultzatzen duten dendak saritzea. Eskerrik asko, Paul. Bai, berriro, pixkat lehen zuek aurretik esan duzuen bezala, ardura beti hartzen dugu orain arte kontsumitzaileak, ez? Orduan, beti saiatzen gara kontsumitzaileok zenbat eta gehiago berziklatzen eta plastiko gutxiago erabiltzen. Baina guk uste dugu agian ja ordua etorri da, etorri jakue ekoizleri be bai, ez? Enpreseri eta eskatu behar diegu eureri ere, europe plastikoa murriztu egin behar dutela eta gutxiago erabili. Askotan pentsatzen dugu, eroskin, beste poltsa berziklagarri bat erabiltzearren, nahikoa dela, baina ez. Nik uste dut, edo guk uste dugu, eroskira datorren hainbeste eta hainbeste produktu, etorri beharko litzateke hainbeste eta hainbeste plastiko gutxiagokin. Halan da guzti ere, udaletxeak egin ditu beran, etxeko lanak ere, eta orduan, be bai, saiatu da, pixkat, berziklapena eta berrerabilpena pixkat sustatzen, ez? Eta orduan, 2010an, beran programa baten egin zuena izan zen, plastik, poltsa berezi batzuk erabiltzea. Eta gero 2012an, beste programa baten, zozkatu zituen honek, erosketak egiteko karruak, Ermuan 300 karro zozketatu zituen, Eroskira eta dendetara goiazenean erabiltzeko. Hori da egin dugu zen lanak. Kaixo, gu Ainhoa eta Iraia gara, San Lorenzo eskolako Agenda 21eko ordezkariak. Egindako lana: Patruila Berdea urte osoan zehar hondakin mota guztien sailkapena egin du. Fruta eguneko hondakin organikoaren kudeaketa egin dugu. Ikastetxeko espazio ezberdinen behaketa egin genituen, gune beltzak identifikatu, hobekuntzak proposatu eta martxan jarri genituen ikastetxean. Familien sentsibilizazioak eta hondakinen inguruko kexak galdeketen bidez jaso ditugu, zenbatu, hausnartu, argitaratu. Etxeetako hondakinen kudeaketa txartel bakar baten menpe egonik egunerokotasunerako deserosoa da. Beraz, proposatzen dugu mankomunitatetik etxe bakoitzeko gutxienez bi txartel eskaintzea. Julen. Bai, kaixo. Ba, txartelen sistema martxan jarri zenean, etxerako zakarrontzi marroi bakoitzarekin poltsak eta txartel bat banatu zen. Baina beste bat ere eskatu daiteke eta abiapuntun jaso. Eskerrik asko. Hurrengoa. Kaixo, gu Maider eta Adam gara, San Lorenzo eskolako Agenda 21eko 5. mailako ordezkariak. Herri mailan eta bereziki eskoletako garbitzaileek hondakinak ondo sailkatzeko oraindik zailtasunak dituztela konturatu gara. Hau da gure proposamena: ikastaroak eta formakuntza eskaintzea herri mailan hondakinak ondo sailkatzeko. Bai, bueno, galdetu dugu udaletxean eta egia esan da, eskolako langileak edo garbiketako langileak formakuntza jasotzen dabe bai berziklazioari buruz eta baita sailkapenari buruz. Beraz, guk uste dugu lana ondo egin beharko luketela. Orduan, ez dakit, jakin badakite, beraz, egin beharko lukete. Eskerrik asko. Hurrengoa. Egun on, gu Unai eta Mojait gara, San Lorenzo eskolako batzordekideak. Gure ikastetxe ondoan dagoen parkin ingurua zikin egoten da. Parkin inguruan garbitzea eta hondakinak botatzeko ontzi egoki jartzea. Eskerrik asko. Fernando. Bueno, pues vamos a coger el guante de lo que habéis dicho. Vamos a... Puedes aplaudir lo que quieras. Vamos a, como digo, recogemos el guante, vamos a estudiar, a analizar qué es lo que pasa en el parking y en base a los resultados de... Me parece bien, pero más cuando acabe. Y cuando veamos lo que ocurre, que seguro que no va a diferir mucho de lo que vosotros comentáis, pues procuraremos incrementar... Ahora, espérate un momento. Procuraremos incrementar la periodicidad de la limpieza y poner papeleras si es necesario. Ahora sí, campeón, aplaude. Eskerrik asko, uste ere, argazkia, no? Bueno, eskerrik asko zure iritziak eta zure proposamenak. Creo que ahora lo que nos vamos a hacer es sacar una foto y supongo que luego hay un lunch. Ah, tengo que darle la palabra a Blanca. A ver lo que nos dice Blanca, nuestra secretaria. Hola, no, solamente quiero dejar constancia de la entrada en el pleno de Javier Lobato a las 10:20, que conste sin más. Muy bien, pues ahora nos sacamos una foto y luego creo que hay un pequeño lunch, me parece, ¿no? Vale, muy bien. Donde nos digas, Tere. Eskerrik asko.